Zentzuk emate duzue garrantzia gorputzari fisikoki? Ondo ikustia da, ondo sentitzea, azkenean horretarako ikusten kirola egiten duguna, gehienoko. Baina, bai, fisiko engatikan, Nik uste, nik egiten dute kirola, gustate jatalako, baina bai, fisikoki ondo goteko, bai. Oan dela urte batzuk kristo kirola egiten nu, baina oan ja ez naiz, netzako ez da ingarrantzitsua oan itxura, ez dakit. Nik adibidez kirola egiten dut, baina fisikoangatik ez, baiziketan ere buruaren delako la hostia, eta gustatzen zait entrenatzera joatea lagunekin, futbol partida jolastea, baina fisikoarengatik egia esan ez. Fisikoki dan hori gustatzen dazku ondo egotie, eta gero psikologikamente be azkanien desfogatzen, zara? Indartsuago sentian ezten dizulako, ez? Bai, hori egunean zehar dekozun presioak edo urteten zu eta igual korrikan desfogatzen, zara? Hori da, baita. Egia da, azkenean danak arrazoi iguala bat, aztakit. Dana gustatzen ego azkenean ondo ikustia o... Eta zeu lotza emotontzue, baino jantzio bikinixan biltzia ontxe egoia sondartza, da... zuek ikustia zit inporta, kamaran aurrean jartia, mat inportait. I said pretend you got no money.